Goiztirako sarrera irekiz. Apalki eskatzen dizugu, ezagutaz dezazulak zure errokiak garraziaz, Tomas zure sarritzariaren izena, diziplinen inguruan, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko karrera biziketan, gizaldi eta gizaldietan. Santiago apostoluaren gutunetik. Senideok, izan ezazue pazientzia jaunaren etorrera arte. Begira nekazariari. Lurraren fruitu ederraren zain egoten da, eta pazientziaz itxaroten ditu, garaiz datorren euria eta berandu datorrena. Izan pazientzia zuek ere eta egon sendo. Laster etorriko baita jauna. Senideok, ez ibili bata bestearen aurka marmarka. Kondenatu ez zaitzaten. Begira, epailea ate-atean da. Senideok, aditzazue sufrimenduaren eta pazientziaren eredutzat, jaunaren izenean hitz egin zuten profetak. Jaunak esana. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Joan Bataiatzaileak kartzelan Kristoren egiteen berri izanik, bere ikasle batzuk bidali zizkion galdetzera. Zu zara etortzekoa, ala besteren baten zain egon behar dugu. Jesusek erantzun zien, zoazte eta esan Joani entzuten eta ikusten duzuena. Itsuek ikusten duten eta errenak badabiltza. Legen ardunak garbi gelditzen dira eta gorrek entzuten dute. Hilak pizten dira eta behartsuei berri ona hots egiten zaie. Eta zorionekoa nigatik erorbide hartzen ez duena. Haiek alde egitean, Joanez mintzatzen hasi zitzaion Jesus jendeari. Ze ikustera atera zineten basanbortura, haizeak astintzen duen kainamera, edota zer ikustera atera zineten, apain jantzitako gizona, apain jazten direnak errege jauregietan egoten dira. Zer ikustera atera zineten bada, profetaren bat, baietz diozuet, eta profeta baino handiago ere dena. Horretaz idatzia dago liburu santuan. Begira, nire mezuraria bialtzen dut zure aurretik, zuri bidea prestatzera. Egiaz diozuet, ez da sortu aman esemerik Joan Bataiatzailea baina handiagorik. Hala ere, zeruetako erreinuko txikiena, ura baino handiago da. Jaunak esana. Abendualdian gaude, abendualdi giroan, abendualdiaren erdi-erdian. Eta abendualdiak batez ere gogorazten digu errealitate bat. Jesus gertu dagoela, gure jauna, gure salbatzailea badatorrela, beti aiatzear bezala dagoela, eta modu hortan bizi behar degula. Gure jaunaren gertutasun hori gogoan izanik.
pentsatu behar dugu, mundu honetan, gure bizi moduan, gure bizitzan, gauza asko gertatzen zaizkigula, onak, txarrak, modu guztitakoak, momentu pozgarriak, momentu tristeak, momentu ilunak, momentu ederrak, denetik tokatzen dira bizitzan. Eta Jesusek nahi du guzti horietan, edozein modutakoak direla ere, ez dezagula errealitate hori sekulan aztu. Bera gertu dagoela, bera gure gana datorrela, berak ez gaituela sekulan eskutik utziko. Eta horrek batez ere dugan sortu behar du itxaropena, esperantza. Pentsatzea ez gerala kasualitate huts baten ondorio bat. Hau da, gure existentzia, mundu hontako existentzia, ez dela besterik gabeko kasualitate huts bat inongo zentzurik ez duena. Baizik eta jagoiko on batek eginak erala. Munduak eta gure bizitzak baduela zentzu bat. Jatorri bat duelako eta baita ere helburu bat duelako. Eta bi horietan hortxe dugu jagoikoa. Berak egin gaitu, beraren gandik gatoz eta beraren ganakoaz. Eta Jesusek nahi du garbi eduki dezagula egin gaituen jagoiko horrek maite gaituela. Egin gaituela maite gaituelako. Eta gure gandik gertu dagoela. Ez da urruti dagoen jagoiko bat, berarekin inongo tratu dauki ez dezakeguna, baizik eta gure gandik gertu dagoena eta gure adiskide izan nahi duena. Hoxe izango litzateke, esan genezake, evangelioetan agertzen den nobedaderik handiena. Kristautasunak daukan bereiztasun handiena seguru asko, Jesusek esandakoa. Ez dizuet gehiago morroi deitzen, adiskide baizik. Jangoikoak gurekin nahi du adiskidetasun tratu eduki. Ez du bakarra, edo ez da konformatzen behintzat, guk bera adoratzearekin edo bere aurrean ikara sentituz nola baitere makurtzearekin. Jangoikoak nahi du gurekin adiskide tratu bat eduki. Nahi du berarengan pentsatzen dugularik gure bihotzean poza, itxaropena, indarra senti dezagula. Ez ikara, ez bildurra, ez ondoeza, baizik eta justo kontrakoa. Gaur, Tomas despeditzera hemen elkartu gara, abendualdi giro honetan, esperantza horrekin ere. Egin zuen jagoikoak ezagutzen du, maite du, berarengandik gertu dago, eta orain bere presentziara aiatu da Tomas. Txikitandik ikasi duzun, denok ikasi izan dugun bezala, jagoikoa errukitsua dela, jagoikoa ona dela, baina gure esan genezake giza mentalitateak edo guk daukagun gaitasunak ez dituzten ulertzen zenbateraino den errukitsua, zenbateraino den ona jagoiko hori. Orain, Tomas, seguru asko, harrituta gelditu zen jagoikoaren erruki hori, jagoikoaren maitasun hori, jagoikoaren ontasun hori zenbaterainoa den. Hoixe da eskatzen dioguna gure jagoiko onari, eman dezaiola Tomasi bere biziko lan guztien atsedena. Eman dezaiola betiereko pakean, eta sentiaraz dezaiola erabateko zoriontasuna jagoikoaren ondoan. Eta handik, gure hildakoekiko harremana ez da, ez baita eriotzarekin bukatzen, handik Tomasek gure alde egin dezala. Amen.
eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiotatik, hau nire odolaren kaiz eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horien gabe. Eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez, aldanean zure sarkuntzari emango behituzulako. Eta abanik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunon, Espiritu Santuak bat egin izala. Gogoan izan jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza, eramazun maitasun sola Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzailearen eta izkezon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxabatenean kandidak gure senteak. Bereziki, Tomas, Guru, eta berarekin batera ere, kontutan hartuko ditugu gaur, Luis Zorata eta Luis Ergiti. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruk izan dizuetuen, guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoen garen amamaniatu bat zuarekin, San Jose Berezegarekin, apostolu santuekin eta izan guztietan, zure agiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure sendearen bitartez.
jaunaren pakea eti zuekin maiuzue pakea dukari. Jangoikoaren eusan, zuk entzen dezugu barkatua, larrokin jauna. Hona hemen jangoikoaren bilotxorra munduko pekatuak entzen duena zorion suak jaunaren baina deituak.
gure semea. Eta orain, hemen Maria horretik, azken erresponsoa egin dezagun. Tomas, zure zerbitzaria, sarraia, argi eta bakeren bizi